Bueno, lehenik eta behin, aukeratuko dugu ipuina, erabakiko dugu ipuin hori zer den, hau da, humorezko ipuin bat den, tristia den, misteriozkoa den. Hor erabakiko dugu zen tonokin kontatuko dugun. Niretako jolasti ipuinan barnean tonoekin da arras divertigarria. Hor azkenean ikasi beharra erritmoak, kontrolatzen jakin, gauza planok ez izaten, tonoak, ez da berdin beldurrezko historioa kontatu edo barrezko historioa kontatu, hor asko jolasten du erritmoekin, ahotsaren tonoarekin. Zuen moduzu publiko bat erabat aztoratu, Darron zaila hastia xoabe kontatzen, ze engantzatu barratu zulenik. Orduan hasi barra zara, pixkat bixiago igual, ez? Engantzatzeko. Baina gero ezin duzu segitu ritmo hortan, ze lehenengo liburu ipuina malimazau hemen, bigarrenean nora da zazi. Orduan ganbarra zariten pixket hau, ez? Baina arron modu sutilian. Zuk anekdota alako pasarte bat kontatzen duzunean, ez duzu hola plano egiten. Eta hon kale etorren zen, eta etortzen jende tipo bat, eta zantzen, zerbait gertatu zezu, baina, lasein hau, eta gero etorren zen ambulantzi bat. Ambulantzi eta zen 3-4 tipo, etorren kamilakin, eta ez du nahi. Eta hor jende inguratuz eta jendea. Ja, azten da horrela. Hartuko jau zerbait, jasai interesatzen bat ere. Bale, ero nintzen, ez da? Bai, kristo mobida eta gero zer. Bueno, eta zen, ez, eta torri zen ambulantzia, meka, buenale, benga jendea, inguruan, balkoitatik jendea, eta gertatu zer, ez, joder. Niretako ipuina badu improvisazioa, jakin momentuen ze publiko dagoen, tonua jartzeko orduen, egokitzeko orduen, eta nik erten dut, nik batut ipuinak helduekin kontatu izan duztenak, eta helduek negar haunditzen dutenak, eta lehen hezkuntzako 6. mailan kontatzen duztenak. Tono aldatzen da, ez dut berdin kontatzen. Moldatzen duzu dena, segun ez da berdin 2 urteko arbaitik kontatu, edo 2 urteko amona bati kontatu. Ez da berdina, ipuin berdina kontatu ezakezu, ipuin berdina kontatu ezakezu. Ez duzu berdin kontatuko, noski, zezu 2 urteko hor batekin, 3 urteko hor batekin, ez duzu hitz egiten heldu batekin bezala. Edo 10 urteko hor batekin, edo 14 urteko gazte batekin. Isilunekin jostatu. Ongi dago, zaiez, nire gustatzen zait pila, ze badugu ipuin bat nahiko aktiboa dena, zaldien ibiltzen gara, eta momentu batean, gelditzen naiz, erteet. Eta badakizu ez pasa zen, tegol pasten dut 2 segundo, erteen, nire buruen erteen, ze astokeri pastu zena, eta dena daude erten, ze pastu zitzaion, tagian da munduko tonterik handiena, baina jai nahi sortzen espektatiba batzu zaudela denak erranez, benga baina txika, arranka, hau ere gustatzen zaita hunditz, horrekin jostatzia, ez? Ez, nik izatea maizu, ara, atzo, eta egiten bat horrela. Atzo, ez? Derbente hori xilione badago, eta xilione horrekin markatzen duzu zerbait, ez da? Edo ez baduzu egiten ziztuan, azten mazarizketan, beste, hau da, iaia semikortxeatan, ez zaiten duzu, edo, ez? Beste efekto bat lortzen duzu. Edo momentu tragikotan ere bai, oza, niretako, isiltasuna momentu onditzetan da, baten dio ipuinei kriston bizie, ze bapatean nahi gabean publiko guzi lortu duzu egotia hor. Ze haidire esperuan falta zaie zerbait. Behar duzu zerbait beste norbaitik kontatzeko irrika. Hoi kristona da. Gari batean zein zorginen historiak eta lauak, eta gaur da, ez dakit, ez burua moztu zena, edo ouija bat egiten ez da gertatu zen, edo etxe batean mamu bat dagoela eta gauza raro gertatzen direla, edo auskalo zer, ez da? Gazteek hori kontatzen dituzte historia asko. Zer da, bazen behin ez, baina berra esan gute, ez da egin zer gertatu zenten gaur kontatu dute gauza bat, interneten ikusi dut gauza bat, harrigarria. Eta horra zen da historia bat kontatzen. Horrekin jostatzea, ez? Pixat interesgarria edo lotxa, zerrek sortzen alduen publikoangan sentitzea. Nire ustez, sentitzea da klabia, sentiaraztea. Eta horrein zer, hori eduki behar du.
Parrezkoa izan, beldurrezkoa izan, pasadizo bat izan, eta orain zer. Eta orain zer. Eta orain zer. Eta horrek jendea, orain zer. Ipuin bat hartzen dugu, pixkat aztertzen ditugu zeintzuk diren pertsonaiak. Netako interesgarria da pertsonaia ezberdinei ahots diferenteak batzea, ez beti, zebertzela zaude aize pendientiago ahotsak kontrolatzeaz, ipuina kontrolatzeaz baino, orduan kontaketa batean balin badaude, imaginatu, ipuin baten barnean 3-4 pertsona, agian batek batuela ezaugarri konkretu berezi batzuk edukitzen aldu ahots konkretu berezi bat, ez? Zer egiten duzu, historia ez duzu aldatzen, baina personaien izaerarekin jolasten duzu. Nolakoa den ama, zorretik imaginatu behar ditugu historiak institutoetan, eta nola itzaiten du Txana Gorritxu, ez? Bai, berda neska bat, baina ez tonta, ez da neska bat, ez? Zergatik itzen berda, ez? Eta horren itzen du, zuk nahi duzun bezala, eta zuk nahi duzun bezala hori zer da izaera ematen dira, horrela etzaiteko hau egiten du hori. Nik ere jostatzen dut gestuekin, pertsonai bakoitzai jartzen dizkiot batzutan, ez beti, gestoren bat, ez, lotxatia barin bada, bai igual ukitzen du hilia, horako tontakeriak bai sartzen ditut. Eta batez ere, historia kontatzeko, historiaren eskema atera. Hau da, abandonatu hori buruz ikasi behar diren gauzak alfabetatuak garelako. Imaginatu alfabetoa zara, bai historia asko gustatzen zenzu, nola gordetzen duzu buruan historia hori. Mnemoteknia badago, ez da? Azten da horrela, geratzen da horrela, gertatzen da hau, eta. Batzutan, ez egotea horren pendiente ipuina kontatzea ongi eta ze atzentzen. Ikasi barratuzu ipuinan 4 elementu klabe ezin direnak mugitu, eta bertzea fantasia. Atratzen bada gaur zaudetela hondartzan, eta ez du inporta izan hondartza edo mendie eta hurrengo egunean zaudelako ez dakit, baztanen eizu kontatu mendie dela, Nikolakoak, nik itxaso bihurtzen dut terrekak itxaso, egunean arabera. Zergatik da importantea historiaren egitura barneratuta dugotea, ze zerbait gertatzen bazaizu, historia ez duzu galduko. Testoa buruzik baldin magazu eta alako interrupzio balin hau mozkor bat sartzen dela taberna eta hori ez da raela eta alakoak, de repente galtzen duzu eta ostras, nun dengoen horren berrartu behar dut tekstoa. Nik ez dut berrartzen tekstoa, berrartzen dut historia. Ze hitzekin ez dakizu, hitzak ez dituzu jakingo kontatzen hasten zeren arte. Horren zer da garrantzitsua, hizkuntza ondo ezagutzea horren rekurso gehiago izango dituzu. Onomatopeiak klasikoena kokoriko, kikiriki, kukurruku. Ez da, frantsesez, gazteleraz eta euskeraz. Ez da, hau da, animaliek ere berizko, hau da, euskeraz hitz ditute, frantseso onomatopeia horietan. Ez da, oilarrarena, klasiko bat eta argia. Baina txakurrak nola egiten du, zaunk. Bai, txakurra handi bada, behar bada. Txau, txakur txikila da. Baina esaterakoan ere, ez da bezalekutan gure izten dugu, zakurra gauza bada, txakurra beste gauza bada, eta xakurra beste gauza bada. Ez da? Eta dena animali bera, ez? Baina da tamaina arabera, orduan bere onomatopeia ezberdina izango da, zaunk, edo txau, ez du txakurra handi bate. Orduan gauzai kolore ematen dio denetari. Segun ze alderretatik batu pila bat errekurtso eta nik aprobetxatzen dut haunditzeo saiatzen naiz, bai, onomatopeiekin eta jostatzen alik da gehien, bai, gaina gustatzen zaizkit haunditz, bai. Hizkuntzaren erregistroak, hizkuntzaren baliabideak, ze horrek baliabide gehiago emango dizkizu kontatzerakoan, ez da? Komunikatzeko gaitasuna ez da bakarrik hitzarekin, ez? Askotan jotzen dugu horretara, baina bai, gorputzarekin gauza asko kontatzen ditugu, egiten badizut hau, ez dut hitz egin behar. Zai, ez da, ikusten duzu nola nagoen. Kurioso da, keinoen mundua da beste mundu bat, ez da? Sortzute batzu eta, tara! Akabo! Ez? Hori, zuk idatzita, nola jartzen zu? Eta akabo. Baina ez du esan du ara, eta akabo. Baina ez du esan, akabo. Ez berdina da, oso.
ez da? Hori esate dute, hizkuntza bat, ikasten duzunean hizkuntza berri bat, zailena da telefonoz hitz egitea. Hau da, hizkuntza berri horretan, telefonoz hitz egitea zailena da. Zergatik ze bakarrik ahotsa duzu. Ahotsa eta tonuak eta hori, keinuak ez. Orduan, oso zaila da, ulertzea, ez da? Eta orduan keinuak, orduan zein behar duzu? Behar bada gorputzaren espresioare landu. Bai, mugimendua parte da, eta adibidez ni pia mugitzen naiz, eskuak eta batu pila bat keinu. Zatute kalkulatu dute, ez da? Gure komunikazioan unetiko 30 edo halako bakarri dela hitza. Gorputzak ere askotan laguntzen digu, gauza kontatzen, askatzen, arnaz hartzea ere oso importantea da. Hori askotan esaten digute, arnaz hartu, eta esaten duzu, hombre, ez dela nintzateke hemen egongo, baina derrepentean egiten duzu, ja, bai, nengoen hor, ez? Hori? Espazioaren erabilera, oso importantea, espazioan nun kokatzen zaren, nola erabiltzen duzun espazioa, nola jokatzen duzun espazioarekin, horre komunikatzen du gauza asko, ez da? Ez da berdin esatea, ez da egit. Eta etorri zen urrututik, Ulertzen, derrepende, markatu zu espazio bat, ez da? Eta bazetorren, eta eta joan zen berriro. Eta derrepende markatzen zu. Eta gauza guzti horiek komunikatzen dute ezer esan gabe. Guztia, itea momentu batean, tantago eta denek itea eskola oso batek itea, bum, eta behiretzea, ez? Non dago, eta ez dago, eta gauzoiek gustatzen zaizkit pile bat. Eta oso polita da bebai nola jasotzen duten beraiek, eta nola ikusten duzun beraien begietan ari direla bidaiatzen, ez? Zu kontatutako historia horri esker. Orduan hori, honetza da, hori, pasa duzula froga.